I was born prest. Arramen bola! Desastre! Garri. Zere izan zaurro? Zaurro! Kaixo, kuadrilla. Kaixo! Azkenean esan dezakegu. Ongi etorri Kalaskara. Bueno, ni ane naiz, edo ane pere deitzen didate. Eta ni Aritz. Printzipioz Aritz, asekas. Aritz pizkat urduri dago. Ni nahi zinez urduri jartzen, ane. Aritz, gure saioa dagoen dinamikoena izango da. Dinamikoa. Naia gure erreportaria izango dugu kalean. Kolaboratzaile bat ere izango dugu, euskal streamerra da, Nebukai deitzen da, eta bideojokoen inguruan hitz egingo digu. Toma, ja, ane eta ni ere bai kalera irtengo gara challengeak egiten, eta, bueno, sarseatzen, zuekin sarseatzen. Bai, eta astero gonbidatu bat izango dugu. Bueno, bat edo bi. Baina gaur bakarra. Lorea Intzausti! Toma, eta hasi berriak garen arren, bagaude sareetan hor gauzak igotzen, eta astero hor izango gaituzu, Hor, kuskusatu Kalaska sareetan, hemen ez dugu denborarik galtzen, Ez dugu denborarik galtzen. Eta, bila, hori esaten duzula, ane, denborarik nik ja ez dut galtzen bakin zertan. A ber, kontaktu, a ber. WhatsAppen idazten. Eta orain ja audio bakarri bilatzen. Uf, nik gorroto. Gorroto? Bai. Ja, orain ulertzen du zergaitik etzenian erantzun lehengo egunean. Audio bat bidali zenidan? Bai. Bueno, nik gero eta denbora gutxiago eskaintzen dio. Audioak entzuteari. Ez, jende astunaren txat, ez daukat denborarik Aritz. Zer zabiltza ditzen ni, astuna? Ez, aritzu ez. Horrela ez dut konpontzen, horrela ezin gara saio bat, Jendea orokorrean kalean ta hori. Bueno, Aritz, joango gara gure lehen kolaboratzailea ezagutzera? Yes! Naia Sigero gure reportaria da, bueno, bera aktorea da, idazlea da, denetarik egite du neska honek, eta dena ondo. Astero izango dugu gurekin Euskal Herriko bazterrak nahazten guretzako eduki fresko ekartzeko. Eta gaurko erreportajeak dantzarekin zerikusia badu ezta? Bai, hori da, ze dantzaren nazioarteko guna ospatuko dugu, eta urrengo astean, lasai. Bambu, dantz eskulera joan da Naia hor, dantza egitera apurtxo bat. Ane, hor zu falta zinen. Bai, gustora egingo nuke hor dantza, nire saltzan. Bueno, gaurkoan ikusi egingo dugu eta horrengo nagian joango gara, Aurrera bideoa! Kaixo bikote, atze ego genituen saioarekin hasteko eta ze lehenengo erreportaia prestatu dudan. Gaur gorputza mugitzera etorri naiz. Naiz tiktoker bihurtuko, lasai. Apirilaren 29an dantzaren nazioarteko guna denez, Bambu dantza eskolara etorri gara dantzarien artean infiltratzera. Nola ensaiatzen duten ikusi nahi duzu, Guazen ba. Zuzara, Bambu dantza eskolako irakaslea. Irakaslea eta zuzendaria. Bueno, enteratu naiz guazenekoak hemen dantzatzen dutela. Badatoste onera koreoak prestatzera. Orduan ezagutzen duzu gure Aritz Mendiola Gariren papera egiten zuen aktorea. Bai, zaharrak gogoratzen ditut, Naia eta zu nosbait dantzatu aldezu. Bueno, nik dantzatu nuen euskal dantza. Nik ere, eta gero salto egin nuen, osea, nahi badezu. Bueno, animatuko naiz. Venga, bale, Naia, egingo dugu koreografia behin, erakutsiko dizugu. Boy, I really like your style. Think we could hang for a while. Maybe get a little wild. What's your name? Hasiko gera oinekin, 5, 6, 7 eta 8. Sartzen ditugu eskuak. Bat, ikusten duzu dantzaria mugitzen, musikarekin disfrutatzen eta ematen du erresa dela, ez? Eta gero hasten zera eta, ai ama. Bueno, konprobatu hau ez dela nire tokia. Agian enintzen ona etorri behar gaur. Gehiago edo musika? Venga. Boy, I really like your style. Think we could hang for a while. Maybe get a little wild. What's your name? Bueno, orain bukaeran asko zobeto. Futbola baino, agian dantzan nire tokia dela, Ze futbolean 3 urtez egon saiatzen edo ez dago biderik. Klase pare batekin, ja, guazenera sartu daiteke. Aritzane, nola ikusi nauzuen? Nik uste dut nahiko itxuroso gelditu dela, ez? Aritz ikusi duzunez zuta zoritzen dira, beraz, urrengo astean zu etorri zaitezke. Edo zuan, dantzan aditua zuzarela. Hala, ni urrengo astean saltxa gehiagorekin etorriko naiz. Ongi izan eta musu pila-pila. Ai, Bambu Eider, musutxo bat zuri ere bai, Zer iruditu zaizu gainera Naia gure reportaria? Bueno, Aritz, izugarrizko fitxajea, Zer fitxaje? Bai, bueltatu barko zara zu horra, ez da pauso batzuk egitera, Aritz. Agian. Hankekin ondo moldatzen naiz, baina eskuak... Venga, bai, erraza, Bai, erreza, suave. Kopiatu. Bat, zabaldu, bi, burua gora, bat, bi, buelta, ta, Ane. Zer? Hori ez da erraza.
Bueno, ikasiko dugu. Bueno, dantzak eta TikTokak alde batera utzita, orain Nebukairen txanda da. Gure superkolaboratzailea. Gure superkolaboratzailea eta Nebukaitaz pixka bat gehiago jakin dezazuen, bera YouTubeen eta Twitchen streamer lanetan ibili da, eta hortaz gain bideojokuetan aditua da. Erronka zail bat jarri diogu, ezta? Bai, erronka zail bat. Ze astero bideojoku baten aholkuak, nobedadeak edo hainbat gauza ekarriko dizkigu, baina minutu baten soilik. Minutu bat bakarrik? 1 minute bakarrik. Bagoazen ikustera ez, nila gogotzunago. Horrela da, Nebukai aurrera minutu bat, joku bat. Ei, kaixo bikote, zemu zaudete? Bueno, ni Ainhoa naiz Nebukai sareetan eta por cierto, aritz, ni audion aldekoa bana. Bai, barkatuan, epe. Ino audion aldekoa, ez audioliburuen aldekoa. Minutu bateko audioa, bueno, ino 15 minutuko audio bat. Bueno, enaiz gehiago enrollatuko. Adi, bagoa zela. Kanta hau jartzen baizuet, ezagutzen zute? Irudi hau? Ta hau? Bai ez, bazpa? Bai, astentako jokoa Fornite da, bakit ezagutzen zutela. Espero dut behintzat. Mino batzutan 5 partida jarraian galdu ondoren ez dizu apetezitzen galtzen jarraitzia. Nei behintzatu gertatzen zait. Beinta berriz. Horrexigatik hemen dakagu Prop Hunt Fornite barruan aurkitu ditzazkezun mapa kreatiboen multzo bat. Binozea aurkitukoet Prop Hunten. Mapa batean sartu eta segundu batzuk ekikoituzu zure burua mapan bertan eskutatzeko. Bino ez armairu baten atzean. Mapako objektu bat aukeratu eta hortan bihurtuko zea. Ta orduan bainera baten barruan dagoen plastikozko ahatetxo bat izango zea. Frigorifiko bat edo fruterotik erori den platano ustel bat. Eiztari moduko bat egongo da mapan zehar zein objektu zaren deskubritu nahian. Ta oso mankoa baldin baza zu baita eiztari bihurtuko za. Mapa desente daudenik Ikeakoa eta Legokoa gomendatze izkizuet. Bueno, onaino asteontako bideojokoa, da ez badazuen gustokoa, ez galdurrengo astekoa. Aio bikote! Bueno, ane, apuntak hartzen hasi barko gara. Bai, gainera nik urteak bideoketara ez dudala jolasten, Baina, biziatu zara noizbait zerbaitetara? Beitu, txikitan harriak kolezionatzera bizaten nintzen, Kalete joaten nintzen eta harri poli bat ikusten nuen, etxera eramaten nuen. Bueno, baina gero nire amak guztiak botatzera derrigortu zidan, Normala. Bueno, aritz, niri ilusio egiten zidan. Bueno, niri ilusio egiten didana da urrengo sekzioa aurkezteak. Ai, egia da! Ni urten naiz erreportari bezala. Bueno, lehen hezkuntzako galderak ego naiz galdetzen unibertsitateko jenteari. Orduan, bueno, ez dut gehiago esango ikusi zuek. Kaixo kuadrilla, hemen nago EHUko Donostiako kampusean eta gaur galdera sorta oso interesgarri batekin nator, ze lehenengo mailako galderak galetuko dizkiet hemengo gazteei. Gogoratuko aldira Donostiako gazteak lehen hezkuntzan ikasitakoaz? Ikusiko dugu. Bueno, zeintzu dira zuen izenak? Andoni. Aintzane. Zein da zure izena? Bai. Da, zuek uste duzuet denak asmatuko dituzuela? Ez. Zenbat da? 11 Biderramadi. Pentsatu, Andoni. 114 bola. Piskatxoa gehiago? 122. 134. 120. No sé! 140, Tamar. 27, 28, 29, 30, 31, 32. Zein da egan egiten duen ugaztun bakarra? Avestruza. Eta ez da ostruka, batek ostruka esan dira. Ugaztun bakarra, egan egiten duen ugaztun bakarra. Egan egiten duen ugaztun bakarra, Jurgi. Txikitxoa da. Saguzarra mesuan. Saguzarra oso ondo, nork aztertzen ditu fosilak, Xanti? No esaten da, ¿cómo se dice? Arkeologoak. Arkeologa, mundu guztiak esan du arkeologa eta ez da arkeologa. Paleontologoa. Paleontologoa oso ondo. Zenbat kontinente daude? 5. Afrika, Asia, Oceania, Europa, América, bitan edo bat. Claro. Seguido, zazpi, depende. 6, ¿no? Zeintzu dira? Europa, Europa, África, América, Oceanía, Asia, eta Euskadi, ez da? oso ondo, ontzat emango dio, baina Antartika da bestea. Nola deitzen zaio zaldiak egiten duen hotxari? Mundu guztia, bai, hori da. Nola? Irintzia. Irrintzia oso ondo, eta zer, irrintzia bat oko didazue? Bueno, ane, iritsi da. Gonbidatuaren txanda iritsi da. Gure lehen gonbidatua Kalaskan. Bai, eta merezi duen harrera emateko tokiz aldatuko dugu? Noski baiet. Goazen. Siarekin eta guzti? Bai. Goazen, ba.
Begira, zelako plata daukagun hemen, Bueno, izugarria da, baina are izugarriagoa gure gaurko gonbidatua Lorea Intxausti ongi etorri. Eskerrik asko, olako aurkezpenak egin ondazten geha. No, Lorea, zu euskal aktorea zara, goazenen azken 5 denboraldian ikusi dugu, baia semanitan ere bai, eta orain bihar arte soik antzezlanean eta Muertos SL telesaian zaude. Boa, tamaia, kurrikulum. Eta azkenengo telesai hau komediazko telesai bat da, ez da ehorstetxe batean gertatzen dena, ez da? Ehorstetxean? Bai. Hori potoloa da, Bai, nik aurrik hasi eta eskertzen zut, Bai. Eta, Lorea, Madrilen nola? Zerbait divertigarria pasatu zaizunan grabatzen edo? Egia da, hasi berria, hasi nintzala pixkat urduri bai, zeneri esan ziaten, zerbitzari lanak egin behar nituela. Ui. Tazteko, ez zait kafea gustatzen. Ez dakit zerbeza bat irekitzen. Perfecto. Eta ez inoiz ibiliz zerbitzari lanetan. Orduan pixkat ensaiatu nun. Eta, Lorea, ritorik baduzu. Hasi baino harinago ritorik edo zerbait. Normalen, pixain eta mukiak kendu. Hori da. Garrantzitsua, Eta pasatu zaizu inoiz Lorea sekuentzia pila bat grabatu eta ondoren ikusterakoan pelikula edo seria edo dana dalakoa sekuentzia batzuk desagertzea. Nik uste hori dela aktore askon beldurra, ez? Justo telesai honetan, nire lehenengo esaldia gaina dela tipiko gidoia jaso eta esatezu. Hau izan da, nire lehenengo esaldia. Bai, aurkezpena, hortu. Ba, ikusten gaunden, eta errepente, etzeon, tani. Duten lehenengo esaldia, ja ondo ostegia, Lorea. Baina ez, oin Movistarren ikusietela, hortxe dago. Bale. Orain kalera joateko txanda da, ze kaletik egin dizute galderaren bat, orduan aurrera bideoa. Zein da zure mugikorran duzun kontaktu famatuena? Bueno, kotillo. Hau da gusten zeguna niri eta niri salseito gogorra. A ber, ezaguna segun norentzat, baina suposatzen dut telesail honetako aktoren bat, igual Adriana Torrevejano, Alfane Onda eta politikan inkorrekto ez da. Nik badauka pare bat ere, baina, Ani Gartiburu. Ani Gartiburu gara laguna. Ez gara laguna, baina badauka torbere kontaktua. Claro, nik dut tuin melodirena. Bai. Bueno, eta maiatzean sartzear gaudela guk kalaskatik keinu txiki bat egin nahi diogu maiatzaren 2an den bulinaren aurkako nazioarteko egunari. Eta hemendik guztiok elkartasuna eta babesa eman sufritzen dauden aur eta ume guztiei. Bulina sufritzen gazteen alde, esan beharrakat ez zautela bakarrik. Beti irakaslen bat, o gurason bat, o lagunen bat daukazuna horre hongo gala. Zuekin gaudela. Apoiatu zure lagunengan, familiarengan. Etza bakarra hemen munduan. Atea etxetik planak egin. Eta laguntza eskatzeko ira importantea dara. Animo. Jarraitu. Eta ateako zatela hortikan. Nik batez ere esan, ingurun ikusten badezuen horbait sufritzen ari dela edo, eman eskua, ze burrengo aztu izan zaitezke edo zein momentutan. Así que, gizarte bezala, nik uste asko daukagula egiteko estrukturalki. Bai, eta garrantzitsua. Hori da. Bueno, lehengoa zara, gure lehen gonbidatua zara, eta hanek edenik pentsatu dugu gonbidatuei jolas txiki bat egitea. Egingo dugu esketz bat. Bai, protagonistak zuetan izango gara, Lorea, lehenengo zita baten egongo gara. Baina zailtasun bat daukagu, eta nik hitz batzuk apuntatu ditut, sobre batzutan aterako ditut horrela zerbitzari bezala, Lorea, zu bezala, enbidia eman didazu. Eta zuek hitz hauek sartu beharko duzu zuen interpretazio barruan. Pres gaude, Lorea? Bai, ona gainea, etorri naiz, Guazen ba, venga, animo. Kaixo, Maria Asunción. Bai, zu Wonka. Bai, Wonka. Bale, gozten naiz. Nire, bai. Bai. Rubio aztea. Gustatzen zaizu? Esken nire eksa rubio zanta. Bueno, tintea da, kendu aldut. Rubio falso aztea lako bakarrik, Bueno, bale. Bai. Kaixo bikote. Eskerrik asko. Urduri nago, Bueno, nire, bai, baina hori normala da, ez da? Zure ahoak du porrupat eta usaina eta pixka da gustatzen zait. Nire amonana da. Gustatzen zaizu? Aldizut galdera batekin. Zure barne animalia zein da? Nirea ornitorringoa. Gustatzen zait. Bai. Aldut txapel bat jarri nahi gauz. Jarri. Txapela outfit ederra izango litzakeke. Bai. Hau zurea bai. Nik nahiko nuke agian zurekin zesta puntara jolastu horrela. Arranet gora! Pla! Azizkakizunak ite dut honek, desde luego, lanpos milizitzein eta jarra. Amonak esaten dit pizkat lotxagabe naizela. Dena gozo? Bai, fuera, venga. Otika namendi, venga.
Momentuz, igual hau jatekoa da. Ah, Kontxo, eta gu hemen irakurtzen. Probatu ba. Ai, bueno. Ornitorrinko esan dizu, baina hor beste animali batzuk dauzkazu. Bai. Alditut... Musukatu. Ba, nik nahiago dut kurrin egingo bazenia. Ez dakit zer da, no? Kurrin, txerrien hotxa. Bai, bat biru lau goazen. Bat biru lau. Goazen. Kurrin! Barregun esartu zaizu? Ez. Nik emozionatzen naizenean parra egiten dut. Nik barkaidazu, Maria Asunción, etzen nire naia? Uningo naiz, bale? Eta izan zure gure wonka izena. Maria Asunción, ez. Agur. Dios. De luego. Beti berdin. Bueno, bikote, primeran egin duzu, Gaizki ere ez ez da. Lorea. Izan da, Makina. Baina izan da, baina pena handiz txiringitu aizteko una iritsi da. Bueno, baina estrenatu gara, Lorea, eskerrik asko etortzaiti, plazer bat izan da, benetan. Eta gogoratu etzekoei, Muertos SL ikustea, Lorea jarraitza zaretan eta Kalaska ere. Atzotik ja, atal guztik Movistarren. Atal guztiak. Eta gu, astero, hemen egongo gara, Kalaskan orduan ez galdu. Urrengo astera arte. Agur!